Hori garbi gelditu zen, bazaraietan, zeri beste guziek, beste nunbaitera begire zauden, nolabait etorriko zen demokrazian, nolabait parte hartze nahi zuten, da propotsatzen zen, ez dugu hor parte hartuko, bi baldintza hauek betetzen ez badira. Batzaraietan, garbi ikusten zen, lehen aipatu dutan bezala, jentea beste nuaiten ez zegoela. Evidentea da, berandu bini gilera. PNV ezen oain legalizatua, baina ella ere uste du, baina nahi ziur, baina ja omeleta egin zen. Da, omeleta hau egin zenlaren froga argigarria behintzat, izan nuen Martin Villari egin zioten elgarrizketa batean, Espainiako Telebista Nazionalean. Ez dakit zerta zen elgarrizketa, baina Anzen Martin Villa, garai hartan ministro zena, eta elgarrizketa bukatu ondoren, periodista batek hartu ziken buruz buru, baina, klaro, denbora guztian Martin Villa, uken pantailan, la periodista galdetzekutek. Usted que ha vivido la reforma desde dentro, ¿me quiere decir quiénes han sido los protagonistas? Eta ematen dizkik bost izen. Erregea, Suárez, Felipe González, Ajuriaga eta Ruiz Jiménez. Orduen, jakin nahiko nikek zer egin zuen Ajuriagarrak bost horien artean egoteko.